Aurreko bideoan hasi ginen egiten galdetegi bat, bale? Jarraituko dugu honetan, beste ariketa mota batzuk gehituz galdetegi horretan, eta bueno, batez ere, hasiera batean erabiliko ditugu gehien erabiltzen ditugunak, bale? Errezak, simpleak eta askotan erabiltzen ditugunak gelan. Gero jango gara pizka bat, gehiago, komplikatzen edo beste aukera batzuk ikusten. Venga, ni baneukan eginda galdetegi bat, orduan, hor nago, kokaturik, egin aldut beste berri bat, gehitu jarduera edo bidea, baina egingo dudana izango da, galdetegi honetan jarraitu galderak jartzen, bale? Venga, sakatuko dut, galdetegi gainean, eta agertzen den lehioan, tuerka honetan, sakatuko dut, eta aukeratuko dut, editatu galdetegia. Venga, editatu galdetegia, eta hemen bagenituen ja 3 galdera motak eginda, aukeratzekoa, egia gezurra, eta betetzekoa, bale? Utsuneak betetzekoa. Venga, joango gara gehitzen, beste desberdin batzuk. Simpleak, baina erabilgarriak direnak. Venga, gehitu sakatuko dugu, behan, gehitu eta gehitu galdera berria. Venga, eta hemen, hasiko gara egiten, askotan erabiltzen dugun bat, ezta? Erantzun zuzena edo, bale? Erantzun zuzena, venga, berron dagoen, hartu eta eraman, galdera kalkulatua, erantzun laburreko galdera, bale? Hori, eskatzen duena bakarrik erantzun bat, ezta? Venga, esango diogu gehitu, emango diogu izena, beti bezala, erantzun. Venga, erreza jarriko dugu, ari joateko, 2 gehi 2, berdin, hori izango da galdera, eta orain jarriko ditugu erantzunak. Normalean, erantzun posible bat bakarrik baldin badago, jarriko dugu hori, bale? Eta puntuazioa emango diogu 100%, guztiz ondo baldin badago. Posiblea da erantzun desberdinak egotea, eta orduan hemen idaztea, eta segun zein den erantzuna, puntuazioa erdia edo horrelakorik ematea, baina, normalean bakarrik izango da erantzun bat, eta guztiz ondo, ezta? Venga, badago eginda, ezta? Gorde aldaketak, eta listo. Venga, hor daukagu ja, galdera, eta frogatuko dugu nola ikusten den. Sakatzen badut lupan, venga, hor agertzen da, 2 gehi 2, eta zure erantzuna 4. Bale, nahiko. Venga. Beste galdera bat, ikusten duzuenez, oso horreza. Venga, gehituko dugu beste galdera berri bat, eta kasu honetan izango da utsuneak bete, bale? Lehen egin dugu bat antzekoa, bale? Utsuneak betetzen, baina egingo dugu hau baitare, pizka bat ezberdina izan alderako. Venga, esango diogu gehitu, hemen jarriko dugu hori, utsuneak bete, eta hemen jarriko dugu testua. Eta testu horren barruan, bete behar diren utsuneak utziko ditugu kortxete baten artean. Gogoratu aurrekoan, 2 kortxete erabiltzen genituen, hemen bat bakarrik. Venga, adibidez jarriko dugu nire ama etxean, eta hemen orain bai kortxetea zabaldu, dago, eta kortxetea itxi, eta nire lagunak, kalean, eta berriro, kortxete zabaldu, daude, eta kortxetea itxi, bale? Venga, kortxete bat bakarrik erabiltzen dugu, egin aldugu nahi dugun eta luzeago esaldia, eta beti, utzune batzuk jarriz. Venga, hemen distraitzekoak agertzen da, eta hor jarri alditut, hitz pare bat, komaz aldendurik, agertzeko baitare, eta distraitzeko pizka bat ikasleari, bale? Dut, adibidez, koma dute. Eta hemen aukera gehiagotan, badaukat 3 era aurkezteko ariketa. Hartu eta eraman, hori da arrastatu, utsuneak bete, idazteko zuzen ikasleak, edo zabaltzen den zerrenda. Klikatu, zabaltzen da zerrenda eta aukeratzen du bat. Frogatuko ditugu 3. Venga, utziko dugu orain hartu eta eraman, eta gorde aldaketak. Venga, hor dago ja utsuneak bete, frogatuko dugu, lupan sakatu, eta jazta, hor daukagu, arrastatzeko eta eramateko bere lekura. Bale? Venga, itxiko dugu, editatuko dugu berriro galdera, sakatu gainean,
editatzeko, eta hemen aukera gehiago ikusiko dugu bigarren aukera, hutsuneak bete. Vale? Venga, esango diogu gorde aldaketak, eta ikusiko dugu, nola geratu den orain, nire ama etxean dago, eta ikasleak idatzi behar du, eta daude. Venga, vale? Bigarren era. Eta hirugarrera ikusiko dugu, berriro sakatu editatzeko, jaitsi, aukera gehiago esango diogu zabaltzen den zerrenda, eta frogatuko dugu. Gorde aldaketak, lupa, eta hor daukagu zerrenda batean aukeratzeko erantzunak. Vale? Bueno, ariketa simple, erreza, askota erabiltzen duguna, eta gainera hiruera desberdinetan aurkeztu aldugu. Vale? Venga, eta gehituko dugu beste hirugarren bat, galdera berri bat, eta kasu honetan izango da bikoteak egitearena. Vale? Venga, lotu, hemen daukagu lotu. Ez da lotu hori gezien bidez edo, baizik eta baita ere zerrenda batekin, baina hemen baita ere bikoteak egin alditugu, hori, lotzeko, ezta? Venga, esango diogu gehitu. Hemen jarriko dugu lotu aukeratu edo horrelakorik. Venga, hemen aukeratu bakoitzari dagokiona. Venga, eta hemen joango gara jartzen, orain, jaizten bagara, vale? Galderak eta erantzunak, berazta, oso simple. Jarriko ditut bikoteak hemen, galdera eta erantzuna jarriz. Venga, lehenengo adibidez, 2 gehi 2, eta erantzuna izango da noski, 4. 3 gehi 3, eta erantzuna izango da 6. 4 gehi 4, eta erantzuna 8. Venga, egituko dugu beste baten bat, egiteko, 4 egiteko, venga, eta hemen jarriko dugu orduan, 5 gehi 5, eta jarriko dugu 10. Venga, badaukagu ja 4, nahiko. Jaitsiko gara eta gorde aldaketak, jazta, eginda. Venga, hor daukagu galdera, eta frogatzen badugu, lupan, hor daukagu, bale? Lotzekoa edo bikoteak egitekoa. 2 gehi 2, 4, 8, 6, eta 10, bale? Bueno, egin ditugu beste 3 motak, 3 galdera motak, edo ariketa motak, nahiko simpleak eta askota erabiltzen ditugunak. Venga, aurrengo bideoetan joango gara gehitzen, ariketa mota gehiago galdetegi horretan.